Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jesus jauna, ager ezazu zure indarra, eta zatoz, zuk lagundu eta askaturik, gure pekatuen arriskuetatik atera eta salba gaitezen, aitarekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik, audio jaunak, luzaro gabe, Libanoko basoa lorategi bihurtuko da, eta lorategia baso. Egun hartan, gorrek entzungo dituzte liburuko hitzak, lausorik eta ilunik gabe. Ikusiko dute itsuan begiek. Apalak alaituko dira berriro jaunagan, eta behartsuenak oztuko Israelgo santuagan. Izan ere, zapaltzailea hilko da, arroputza galduko, kalte egiteko zuhur dabiltzanak akabatuko. Hau da, besteak gezurrez salatzen auzitegian defensa eragozten eta errugabea hondamendira eramaten dutenak. Horregaitik, audio jaunak, Jakoben ondorengoen jainkoak, Abrahamen salbatzaileak, Jakoben ondorengoak ez dira aurrerantzean lotsatuko. Haien aurpegia ez da gehiago lotsaz gorrituko. Izan ere, nik haien erdian eginak ikustean, nire izena santu aitortuko dute, santu aitortuko Jakoben santua eta Israelgo jainkoaren bildur izango dira. Buru galduak zentzudun egingo dira, eta marmarka dabiltzanak ikasbidea hartuko dute. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, jauna dut argi eta salbamen. Jauna dut argi eta salbamen, nork ni bildurtu. Jauna dut argi eta salbamen. Gauza bat eskatzen diot jaunari, horren bila nabil ni, bizi naitela jaunaren etxean, nire bizitzako egun guztietan. Jauna dut argi eta salbamen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kriston evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus handik ateratzean bi itxuk jarraitu zioten oihuka, erruki zakizkigu Dabiden seme. Etxera heltzean, itxuak hurbildu zitzaizkion eta Jesusak esan zien, sinisten aldezue hori egin dezakedala, haiek erantzun, bai jauna, orduan begiak ukitu zizkien esanez, gerta bekizue sinisten duzuen bezala, eta ireki egin zitzaizkien begiak. Jesusek zorrotza agindu zien, begira gero ez dezala inork ere jakin, baina haiek atera orduko eskualde guztian eman zuten Jesusen berri. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Abendualdiko, lehenengo ostirala dugu gaurkoan, eta abendualdiak jaunaren etorrera. Nolabait ere dakarkigu gogora, jauna datorkigula, jaunaren esperoan bizi irala. Eta horrek guregan batez ere itxaropena eta poza sortzen ditu. Jaunaren gertutasunak, jaunaren presentziak mesede ekartzen baitigu. Eta gaurko irakurgaiek hori adierazten dute. Jauna heldu da justizia egitera, jauna heldu da sufritzen ari direnei nolabait ere poza, salbazioa, askatasuna ekartzera, gaixorik daudenak sendatzera, eta jaunaren presentzia beti da mesedegarria. Eta abendualdian batez ere hori ukitzen dugu gogoan. Bai, oain ospatuko dugun jaunaren etorrera historikoa, oain dela 2000 urte gertatu zena, baita
etorkizuneko etorrera hori gogoan hartuz. Betire, jaunaren gertutasunak itxaropena, bizipoza, indarra ematen digu. Esan genezake, gerta daitezken desgrazi eta injustizi eta gauza guztien erdian ere, itxaropen hori eduki behar dugu. Ez desgrazien aurrean beste aldera begiratzeko, ez arazoak daudela nolabait ere ukatzeko, baizik eta arazo horietan eta desgrazio horietan eta zailtasun horietan ere jaunaren laguntza eta batez ere jaunarengan gure itxaropena agertzeko. Eskatzen dugu bada jaunari laguntza horretan. Bigun zaintzatela jauna gure otoitz eta eskaintza palauek. Eta gure aldetik merezimendurik ez dugun ezkero lagun dezaigula zure errokiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu, jainko ahal guztidun betiereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera, behin apalik etorri zen gizon egina, betidaniko zure asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da intzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain fedez itxaroten egun saria. Horregatik, aingeru eta goiengeruekin ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua dira guztien jainko jauna. Zerurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogiardo hauek zure espiritua isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Eta bere gogoz, gurutzera zijoalarik ogia hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte haudegu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora. Leon, gure aita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure sendideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erroki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun.
Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haieki batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Salbatzaileak agindura erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure eita, zeruetan zerana santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaigu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezurregetza, zure aguspeta orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guztien dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zorion zuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zunere etxean saltzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Eukaristiako espiritu janari honek aserik otoitz egiten dizugu jauna. Erakus ezaiguzu sakramentu honetan parte hartu degunoi, lurreko gauzak zentzuz erabiltzen eta zeruko ondasunak meitatzen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin berinka zaitzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak.